Kontragailurraren 3. egunean, tailerretara berturatu gara, gurekin ditugu Iñaki eta Itxaso eta beraiek ekosozialismoa hitz egingo dute gaurkoan. Zertan datzea ekosozialismoaren tailerra? Ekosozialismoa baino gehiago, guk ekosozialismo feminista esaten dugu eta buru jabea, hau da. Horre nolabait munduak, gure gizarteak pairatzen duen krisi multipolarra honetan, ez da bakarrik krisi ekologiko bat, ez da bakarrik krisi energetiko bat, ere bai da krisi sozial bat, krisi politiko bat, eta krisi horren aurrean ikusten dugu nola neoliberalismoak jarraitzen du krisiaz profitatuz, gero eta da nolabait euren eredurako etekin gehiago ateatzen. Orduan guk pentsatzen dugu horren kontra ez bakarrik ideologia bat, baizik eta nolabait mundu alternatibo bat eraiki behar dela, eta horregaitik esatu dugu eko izan behar dela, sozialista izan behar dela, justua, demokratikoa izan behar dela, feminista izan behar dela, eta horregaitik pentsatzen dugu, ekosozialismo feminista dela, bide bat, talde askoren artean, sindikatuak, emakume indigenak, ikasleak, denon artean eraiki behar dugu nolabait, kontrapotere bat, eta alde horretatik pentsatzen dugu, ekosozialismo feminista dela bide interesante bat eraikitzeko daukaguna. Eta Itxaso, gaurko tailerrean ze dinamika da, zer aurkeztuko duzu? Alde batetik aukiko dugu taldekako tailer bat, bertan ikusiko dugu ardatz, Iñakik aipatzen zituen ardatz hauek nola lan egiten duten, elkarrekin ze gauza amankomunean dituzten eta ze oztopo gainditu behar ditugun, adibidez ekologismoak eta feminismoak nola batera lan egin dezaketen, ze arazo dauden eta nola gainditu ditzazkegun. Ardatzak izango lirateke feminismoa, ekologia, sindikalgintza edo sozialismoa eta burujabetza autogestioa, ezta? Eta horrek landuko doguz, taldeka, eta gero aurkeztuko dugu Euskalgune Ekosozialistan aurrera eramaten ari garen prozesu horrek zertan datzan, zer egin dugun orain arte, eta labur bilduz, planteatzen ari gara 2030 urterako hortz muga ekosozialista bat planteatzea Euskal Herrirako. Eta horrek gure dugu esan, trantsizio ekosozialista bat burutzeko zein ardatz diren nagusienak, zein hildo landu behar ditugun eta nola landu behar ditugun. Eta horretarako gure planteamendua da Euskal Herriko eragile sozial guztiak alden heinean bateratzea eta prozesu demokratiko erradikal eta parte hartzaile bat aurrera eramatea.